izan gaitezen pirata. Ongi etorri Donostiako aste nagusiaren saio bereziaren bigarren ediziora. Gaur asteartea da eta egunari erreparatu aurretik atzo gertatutakoa errepasatu beharra dugu. Zesatek talde donostiarrak agur esan ziolako eszenatokiei eta gu bertan izan ginen arratsaldean hauek elkarrizketatu genituen eta ondoren gaueko ordu batetan flamenka gunean eman zuten kontzertuan ere izan ginen. Ikusi. Kuriosoa da, ze aurretik elektrotxaranga txiki bat genuen. Eta horretik batukada bat, bai, nahiko txarra ginen gainera, kuriosoa zen. Helburu bakarra zen mozkortzea, eta esan genuen, bueno, pues jake kalean mozkortzen gehan, zeatik ez geha mozkortuko eszenatoki gainean, zeatik egingo dugu gaizki, ezta? Eta ordu nortik sortu zen pixkat. Eta kobratzen, batzutan. Estiloa gutxi gora bera, bakoitzak ekartzen zuen bere etxetik, zituen ideiak eta pixkanaka denborarekin eta markatzen joan geha, baina ez nahiko talde irekia izan geha beti, Mitxus? Ez diogu inoiz garrantzi handirik eman estiloaren kontuari. Helburua zen ondo pasatzea eta... Hori kojo bezalako kritikoek eta beharrute estilok eta definitzea gu, igual zaigu. Klik batekin indartu zeuskal izaera, klik batekin da aurrera goaz, keinu txiki bat, etorkizunerantz, urora baiaran ditu euskal herriak, hizkuntza zaharraren ikasle berriak, klik batekin da aurrera goaz, keinu txiki bat, etorkizunerantz, urora baiaran ditu euskal herriak, hizkuntza zaharraren ikasle berriak. Bai asko pasagea talditik eta gainera ez da erresa hainbeste musikarirekin, ensaiatzea. Nik uste danak batera ez gela inoiz gelditu, ensaiatzeko. Eta azken aldian areta gutxiago. Ensaio lokalaren ondoan, kuriositatez, pabelloi berri bat egin dute, eta ez gera ez da konturatu, jungean arte. Osak, imaginatu zenbat ensaiatzen dugun. Iritsi zain nomina, Oga gure zangoikua, alderdian emandako urteak komisaritzen dira. hau gure legezarra. Naturgaz, Petronor, Iberdrola eta Repsol, Euskaltel, Kutxabank, Txiringitoa Lepo, zuzendari postu bat nahi badozko, bide azkarrena, hemen daukazu. Gu guria egiten dugu, gu hasi ginen hemen festa girotik, eta hori lurren jotzeagatik eta eszenatoki batea igotzia, eta nik uste gure artean eta sortutako konexio hori, eszenatoki gainen ere naturaltasuna edo kaleko musika egiten dugula nabaritzen dela, bai. Ezberdintasunen bat igual egon bada hori da, eta abesti txarrak egitea, eta baina bueno, bestela ere antzeko parezido. Beti saiatu gera kritika egiten, humorearen bidez, eta hori izan da, bintzat hasieran ala zen helburua. Gu olako gehalako, ala teatzen zaigu. Nik esango nuke euskal musika gintzan, ja que lo dejamos esango dugu ere, nitzako plastiko gehiegi dagoela. Dagoela horre danak musikari oso onak eta, baina falta dela pixka gehiago naturalagoak izatea, tontuak izatea, danak oso mitifikatuak eta ditugu eta danak ez gehala, pertsonak gea. Eta tontakerik esate ditugu. Bai ez, Mitxus? Vamos, erki eriaiz. Arratsalde on Euskal Herria. Azken orduko albistea. Donostiako udalak erabaki berri du 2012 urterako urrezko danborra Behobia Donostia lasterketari ematea. Bere arerio nagusiena Rebeka Linares albo batera utziz. Ez da ala, Joseba Iñaki? Hala da, Javi. Erabaki honen inguruan, jendeak duen iritzia ezagutzeko, Antxon Albizu gure erreportaria bidali dugu Donostiako kaleetan barrena. Barkatu gazte!
Bai, ze irituko litzaizuke Rebeka Linares bezalako aktoresa ospetsu bati Donostiako Urrezko Danborraren sari garrantzitsua emango balitzaio? Ba, egia esan, ez gaude oso ados ideia horrekin, ze urte asko daramagu ñoñoztertasuna munduan zabaltzen, eta gu nahiago dugu La Oreja Van Gogh, Amaia Montero, Mikel Erentzun, Alex Ubago eta pixkat kuadrillita hori sarituko balute. Bai, Javiek esan duen bezala azkenean gu pertsona gea, eta gure inguruan ikusi ditugun kritika merezi zuten olako gauzek, beti saiatu gera hura kalderatzen. Daukagu inongo arazorik. Ez, oentxe bertan arazoa dakau Eusko Jaurlaritza eta udaletxearekin eta PNV-arekin orokorrean eta PSOE-arekin, gaien gobernuak eta derrigortu gaituelako eszenatokia mugitzea piratetan. Baina zuzenki edozeinekin, ez. Mireni egin genion abestia, baina Miren ere bada bere garaian izan zen bozeramailea eta bera konplituzun bere papera, baina ez da Mirenekin zehazki, ez norbaitekin zehazki, da hauek, Gerifantek eta Bizkaiko neguriko jefik eta egiten dituzten politikak eta hoien kontra, danen kontra. Maite zaitut miren azkarate, maite zaitut miren azkarate, zure maitale izan nahi duke, zazpiron mila euroren truke. Maite zaitut miren azkarate, maite zaitut miren azkarate, zure maitale izan nahi duke, zazpiron mila euroren truke. Horentxe bertan lasaitasuna, ez? Ja, ez dugu elkarri ikusi. Aldurretari bai, baina ni gaur oso urduri, baina bai. Horentxe bertan pena ez dakago behintzat. Nik uste mendi, ez dakit, aste batzutara bagian pena sentituko dugu, baina horentxe bertan... Igual aste gutxi, baina bai. Eskerrik asko! Gehorte! Ez da, lesei, gehorte! Nik esango nuke ere, bai, pena ematen digu, 10 urte eta 14 edo egin dugun ibilbidearen ondorik, bai, baina kriston poza ere, eduki dugulako kriston aukera, danak ez dakatena, hau bizitzeko, orduan eskertuak, ni sentsazioa eskertua. Zure edertzan begiradetan, irripako soan, galdu nahi nuke denbora gelditu, bildurra baztertu, Espainiari ere, koloreak kendu. Zure edertzan begiradetan, irripako soan, galdu nahi nuke denbora gelditu, bildurra baztertu, Espainiari ere, koloreak kendu. Koloreak kendu. Koloreak kendu. Koloreak kendu. Ez, azkenean zikloa amaitu da, ez? 10 urte egin ditugu, eta ja bukaeran, ensaiatzeko eta guzti, ja arazoa dazkazunean, ja seinale bat izaten da, ja. Gure diskorik onena jada egin genuen, tituloa ere jarri genion, eta orduan hortik aurrera ja zer. Zerre. Eta ilun batean ezkutatuak dituen eman gabeko musuak. Betetzean neuzkan amets guztiak, beldurrak eta pozak isildutako hitzak. Baina zure begiek erakutsi didate zure beharra dudala. Baina zure ezpainek aitortu didate hamaika mundu badela. Kutxazahar eta ilun batean ezkutatuak dituen eman gabeko musuak. Bai giroan, errebarre artean, bote bana eskuak emango dizkizu dena. Zure arnasa sentitu nahi du, zure alboa
nasa sentitu nahi dut, zure alboan goizero estatu, eskutik gertu mugak gainditu, txalo guztiak kantuz esketu, zure nasa sentitu nahi dut, zure alboan goizero estatu, eskutik gertu mugak gainditu, txalo guztiak kantuz esketu. Azken dantza hau maitia zurekin. Nahi. Zintuzket ere manerekin. Niko. Oso ondo, eskerrik asko, bigote. Mila esker. Zaki zerbait egin algo ez. Donostiko aste nagusiko asteartean gaude jada, eta hemen gaude Alde Zaharreko kaletatik kiston giroa dugu gure atzean, kantu bira hasi delako. Aber, zer dioen bertako jendeak? Kaixo, zein da zure izena? Itziar. Kaixo, Itziar. Kantu biran, zenbat urte dara mazkizu? Ezin izango nizuke, baina 2000 hasi ginen egunkaria itxi zutenean, 2003an uste dut, atera kontu bat. Nik beti esaten dut 11, 12, 14. Eta piratetan beti egon da, edo... Ondorengo gauza izan zen, hasi ginen hemen kanpoan, kalean, ikatzkalean baskaltzen, eta ateratzen genituen aulki batzuk, mahai batzuk, eta hori gero eta jende gehiago gelditzen zen, eta zergatik ez dugu bat egiten piratekin, eta orduan sortu zen kofradia sortzeko asmoa, eta hortik ez da kantu jira, baina kantu jirako jende batek antolatu edo eraman du aurrera. Ze suposatzen du kantu jira batek? Kantu jira batek suposatzen du lehenengo gauza ondo pasatzen. Suposatzen du gure kulturari, gure abestiei, gure hizkuntzari eustean nolabait, eta konpartitzea, jendearekin egotea, ondo pasatzea, eta euskara kalera ateratzea. Mila esker eta ondo segi, eta kanta gehiokin poxatze dugu. Jarraituko dugu, Gora eta gora euskalduna, eta gure euskera. Urtero tortzezea kantu bira... Gustatzen zait, abestea eta iruditzen zait, herrirako, herriko jendea ikustea abesten kalez kale oso importantea da. Eta adibidez, gazte jende gutxi ikustea, baina badao. Hori piratek adibidez hau antolatzea ez, importantia da, Bai, baina hariek gazteak dira. Hemengo jendea gehiena ez da gaztea. Gazta abesti mota abeste dituzu, Bueno, aukeratu dute nik ez dut hau egin, baina aukeratu dute 20 piko abesti eta oso politak dira eta hau... Euskalduna dana, Bai. Herrikuak, donostikoak edo... Bai, betiko abestiak, oso ezagunak, eta denak euskeraz, eta eta oso interesgarria da, eta hilero elkartzen gera hemen, Fermin Kalbeton kalian, eta hortik bueltatxo batzuk ematen dugu, bere txambutak jartzen dugu askotan, eta oso polita da, oso. Hilero elkartze zate, egun zehatz baten edo, hilean azkeneko ospiralen edo? Azkeneko larun batean. Eta kuadria handia?
Bai. Egun eta 50, 200, eta, bueno, konturatu naiz, toki askotan zabaldu dala kantu gira hau. Eta orain dela gutxi, Lizarran, egon ginen, Iruñan, herrietan eta toki askotan egiten dute. Ona, segi hola, eskerrik asko. Bai, vale, zergatik. Kantu biran gindoazela, kale nagusitikan kaiara etorri gea, eta esan digu, txaleko bat lapurtu duela. Aber, ze pasatzean kaian. Kalera, terata plaza naiz lagunen esperoan. Kaixo, hemen gaude, Maalen eta Oianakin, Cluedo Piraten antolatzaileetako batzukin. Zertan datza Cluedo Pirata? Bai, bueno, Cluedoa betiak egun, txikitan jolastu dugun jokoa da, ez beti gertatzen da hilketa badago, eta kontua da asmatu behar dana zein da asesinoa. Baina kasu honetan nindagu Cluedo Pirata, eta gertatu da txaleko baten lapurreta, eta orduan txikiek lagundu behar digute asmatzen nor izan da lapurra, zergatik lapurtu duen, zerekin eta zein laguntzarekin. Eta bueno, hortan gaude ikusten da ez. Oaindikan ez daukagu argi, ez dut esaten. Oaindikan izate bilatzen, ez? Hoi da. Lapurra, susmagarrez brinazkagu eta, bueno, a ver, no. Posible da izatea lapurra baino gehiago edo bakarra? Bakarra. Bai, bakarra da. Eta zer da, lehenengo aldia hau antolatzen zuela? Bai, aurreko urtetan egun honetan albardatzera egiten dugu Zurrialeko hondartzan, baina bueno, aurten animatografia ze berri aitea, hola, elkarlanean eskifaiakin. Umeak bai, parte hartzeko piratetan eta eskifaia eta bihurriok antolatu dugu eta hori da. Abertzen mutzateatzen da, ondo ateatzen bari da, hurren urtean berriro. Eta nungo umeak, ume asko ikusteia. Bai. Torri dira, bihurritatik ume desiente torri dira, eta baita Endaiako eskolatik, hurbildu zaizkigu 10 ume. Eta oso pozik egia esan, eta baita Mozarautzetik bai, oso gustora. Bai. Bueno, mi esker, haber aurkitze zuen lapurra, animo, eta mi esker. Zuei, Batera indartsua dukara, arazorik baduzu, zatoz gurekin denok izango gara balorea. Hemen gaude Cluedoko txefarekin. Zuk lapurtu aldezu? Ni bakarriakin dagoela sukalatzen, lapurtu zenean, hori bakarriakin. Eta gero, derrepente desagertu nintzen. Bai, entzunun pista bat hausten, baina... Pista? Nina ez, Arginano. Arginano altzea, eta ze platerri? Da, sukalde berria, ja sardeskak ez daude modan, orduan nahi sartu berzea plateran. Orduan, sagarra urarekin, irina eta zubusak. Eta, platera bukatu ostea, pista ematezu? Bueno, bai, galderak erantzun ditut. Galdera dituzte, lagunduko diet. Oraingoz, gaizkilea aurkitzen duten. Pista errexak emango dituzu argila. Eta etzea gaiztua, ez? Sukaldari ona eta laguntzailea. Vale. Os animo, platera ondo bukatu. Platera asko dituzu, Arrakasta. Gero pixkat eman. Bueno, mi esker. Zuei. Batera indartsua dukara, arazorik baduzu, zatoz gurekin denok izango gara balorea. Hemen gaude, txalekoa lapurtu duenarekin. Zein da zure izena? Ikerne. Ikerne, ze lapurtu zu txalekoa? Jo, bitu, eske Inautel horri eta pila bat gustatzen zait, eta justo jarri zuten jarri nahi genuen kontzertu asteartean eta bihurriek Cluedoa jarri dute. Eta esan nun, ez. Inauten kontzertua egon bar da, eta edo zer ingo dut. Eta txalekoa lapurtu nun. Eta gaizki batea zaitzen, azkenean Cluedoa egon da, ez da Inauten kontzertua egon, eta harrapatu naute. Nondi zatuzte? Hemenik
Alezarretik. Zein da zuen izena? Izaro. Maili. Bueno, Izaro eta Maili, txaleko aurkitu ezue, ez? Bai. Zaila izan alda? Bueno, bai. Ze pistek eman dizue argi eta garbi txalekua bilatzeko? Nik uste argi eta argina nozte esan digu Ikerne izan dela eta gero jura Ikerneren gana eta aitortze egin du. Eta beha zan. Eta ze arrazoiegatik apurtu du? Zitzaiolako gustatzen inauten kontzertua. Eta nola, pera petxatzun lapurtzen bazten, kontzertak enduingo zutela, pero zuten kendu. Eta ze proba indituzu hemen? Ze inarazi dizue? Joan, ez duz, guaina izan da Arruñarorena, zela ziren bi proba txiki bezala, osea, zon bolde batean ura eta sagar bat, eta eskoa gabe sagarra jonbartzen nun, hola sartuta eta gero zeben xugusak, ez? Eta ere bai, irinarekin eta arruzut sartu, lortu hartzen nun hartzen xugusa. Osea, egun pasa polita, ez? Bai, bueno, egun pasa, mejor dicho. Eta ze asmo gero? Bueno, gero ekarrituko hemen bainatzeko gauzak hartzeko baino bai. Bueno, neska mila esker, da ondo pasa, Bai, zuen dago. Bueno, kaiatikan kursalera salto egin dugu, bertan food truck pila bat daude ikusten den moduan, eta munduko janari desberdinak daztatzeko aukera izateaz gain, Ainhoa Larrañagaren kontzertua entzuteko aukera paregabea dugu gaurkoan. Kaixo, ze izate hemen eskaintzen jateko? Hemen izozkia eta irabakia. Eta ze zaporetako izozkia dazkazuen? Bueno, asko. Orain, juzu, guanabana, txokolatea, torrija, limoia, tematza, edo, besterik, estratxatela. Eta zuek iteituzue, ala? Bai, nire laguna, egin du. Jende asko etorri da, atea? Bueno, gau bai, atzo oso hotza eta haizea, baina ondo. Gaur eguzkiakin orduan beraz eskaintza ona. Bueno, mila esker eta esker asko. Izkinontatik idazten dizu, azken aldian bezala, egia da. Hau, kaixo, eguerdion, zer dakau hemen jateko? Hemen hamburguesak, hotdog, patatak eta kontserba pintxak egite ditugu. Eta dana zuekin dakoa da? Bueno, bai, gu prestatzen ditugu, aragia daukagu gainera entrekot aragia dela gure tipitapa hamburguesa ditzen dena, eta da gure bereziena daukaguna. Eta gaurko egunean jende asko etorri zaizue hamburguesa jatea? Bueno, oraindik goiz da, baina bai, gaur nahikotxo jende dago gainera guraldionarekin, orduan aber jarraitzen baduen holan. Eta zertza dut, eguerditikan gau alde, egun guztia? Bai, ordu bitardiak arte, egunero, eta larumatetan 3 arte. Mila esker, ondo segi, esker asko. Sasoi honetan, hotza egiten duela, neska gazte bat ezagutu du, 3 aste badirela. Esango nuke bere begie, erraz sorgindu nautela. Neska gazte bat ezagutu, 3 aste badirela. Esango nuke bere begie, erraz sorgindu nautela. Azken bidai hau ez duzu izan, etxe ondotik iesa, nigandik urrun aurkitu arren, ara itzultzeko ametsa. Zuekin beti oroitzen bai naiz, aztu naizenik ezkentsa. Sentimenduak esaten baina,
ez da hain gauza erreza, zuekin beti oroitzen baina zaztu naizenik ezen. Pasaden ostiralean, aste nagusiaren atarian, ategorrietan izandako sexu eraso bikoitza salatzeko elkarretaratzea deitu dute Donostiako bulebarrean. Hemendik gure besarkadarik beroena bidali nahi diegu erasoa pairatu zuten emakumeei. Guk sinisten dizuegu, ez zaudete bakarrik. Indarkeria matxistaren erroa gizartearen egituran dago. Sistema kapitalista eta heteropatriarkalak sortzen duen indarkeria mota da emakumeon bizitzak kontrolatzeko eta gizon, burges, zuria, heterosexuala, mendebaldarra eta funtzionalaren botere gehiagikeria indarrean mantentzeko. Bortxaketaren kulturaren funtzioa hori bera da. Halaber, udalaren jarrera salatu nahi dugu. Eraso hau aste nagusiaren atarian gertatu izanak ez dio erasoaren larritasunari garrantzirik kentzen. Eraso sexista bat izan da, hiri honetan eta berdin inporta zaigu. Ez dugu onartuko gure ongizatearen aurka egindako erasoen ardura guri egoztea, ez da gure askatasunari muga jartzea ere. Ez dugu kontu zibili nahi, aske izan nahi dugu. Beldurri gabe ibili nahi dugu kaletik, edozein lekutatik, edozein ordutan eta edozein momentutan, seguru sentitu. Borrokan jarraituko dugu. Autodefentsa feminista praktikatzen jarraituko dugu. Emakumeen arteko babesareak antolatzen jarraituko dugu. Brigada feministak osatzen jarraituko dugu. Badakigulako elkartasuna eta borroka direla gure armarik indartsuenak beldurra gainetik kentzeko eta libre bizitzeko. Horregatik, dei egiten dugu trans, bollera eta emakume guztiei larun batean egingo den gaueko manipan lehenengo lerroan parte hartzera. Gora borroka feminista! Gora autodefentsa feminista! Gora emakumean bizitzak!